momentua iritzi delako ikus dadila izpilo horrean. 1, 2... Hortegi aldatu zaizu hilea eta... Ze aldaketa... beste bat ematen dut. Ze polita soinekoa. Fina, ez da? Oso polita da. Xokean geratu zea. Egia esan, oraindik ez naiz ezagutzen, egia esan. Egia esan hasieran, gelditu naiz blokeatuta, beste, xokeatuta edo ez daki nola, kostatu zait erreakzionatzea. Egia esan, ez nuen nire burua ikusten aurkitzen, eta orduan azkenean begietara begira aurkitu dut. Egia da beste bat ematen dezula. Bai, egia esan, ia oso polita dago. Ia oso polita. Volumena daukazu? Oso polita eta, daukan tamaina eta kolorea oso naturala. Oso margotua ikusten zara? Aldaketa ikusten dut ez nagolako ituta, baina... Horregatik galetzen dizute, gutxi erabiltzen duzunez, guretzako agian naturala da, baina zuretzako izan daiteke asko. Begiak, eske beste batzuk emate dute. Zureak dira, eta hortzen itun jaiotzatik. Hor zuen izkutatuta. Bai. Baina, egia esan, hori, diferenteak oso. Geratu da, etzula bere burua ezagutzen, ez? Begia begiratu behar nitun, ez? Zea ninitzan jakiteko... Hau da, Liberen bertzio dotorena. Sofistikatuena, femeninoena, nahi baldin maezu. Eta hemendikan hasita, ikusi duzu zer nolako ibilbidea egin dezakezun. Libe. Oso esperientzia polita izan da, benetan. Eskerrik asko guztiei. Libe, ama ikusteko irrikitan? Bai. Nola gustatuko litzaizuke asaltzea? Ze aldaketak egingo zenizkiokezuk? Arroparen albotikan takoiekin, galtzamotxekin eta makillajea. Makillatuta. Zeren beti jartzen zen bakeroak eta kamiseta normalak eta ni nahi nion ikusi dotore eta pixkat konponduagoa eta makillatuagoa. Zen edi ilusioa egiten zitzaidan eta orduan eskatu nion tortzea. Eta hilea, esaten baldin maizut nire hile bezalakoa egin diogula? Ondo. Ondo? Bai. Bueno, ez dago gaizki. Aizu amateatzea ja? Bai. Ikusteko irrikitan? Bai. Bai, denbora gehiagoz dugu galduko? Ez. Unai, Libe! Begira, Libe. Aizu guapa. Aldatuta, Asko. Asko. Bai. Asko gustatu zaizen, ni beti nahi nun ama horrela noiz baiten jaztea, eta orduan asko poztu naiz. Baina Libe alaba ama ikusi dunean jarri duen aurpegiarekin benetan emozionatu egin naiz. Bai. Takoiak? Bai. Gero soinekoa oso polita. Buelta eman. Ilea oso ondo gelditzen zaio ere. Eta gainera etorri da baita ere, marra. Bai. Nahi zenun bezala. Bai. Gustatzen? Bai. Asko. Hori bai, prakamotxak ez, baina dena. Nik uste musu bat eman behar diozula, eta besarka da. Azkenean, Libe, utzi dugu libre. Bai, libre. Libre, como el sur. Libe, iritsi gara bukaerara. Bai. Ama ederra ikusten duzu. Bai, oso. Hobetua, ez? Bai. Aitak esango du. Gustatuko zaio, baina askoz gehiago amonari gustatuko. Amona baita. Etorri da, kirolez jantzita, eta bukatu du pasarelaz jantzita. Libe, pozik? Bai, oso pozik. Oso pozik? Espero dugu baietz. Aldaketa oso polita, eta, isperientzia izugarri polita izan da niretzat, benetan. Pozten gara. Guretzako ere zuek hemen izatea, eta Unai, Maite, berriz ere lortu dugu. Lortu dugu. Hain ondo egiten duzu, Dana.